Hemen badatoz, abertzaloiek, animatu dezakezuela lasai, Venga, Roni. Iepa, oso ondo. Ikusten duzuen bezala, gogor ari da. Eta txaloak. El ejercicio que vamos a ver ahora es de huida. Como podéis ver, Aitor, bueno, siendo el agresor, el perro lo detecta y efectúa el agarre y vuelve a donde el dueño. Y ahí vemos cómo se produce el agarre. Animatu ala. Askatuko aldu eta askatu du berriz. Txalo bero bat Ronirentzat. Badato. Venga, txaloiek. Ikusten duzuen nola heltzen duen eta askatzen duen berriz ere ordena ematen dioenean. Kontutan izan txakur guztiak, txakur gazteak direla. Tenemos el mismo ejercicio. Vemos cómo agarra Lara. Tabadoa. Hortxe ondo heldu dio oraingo honetan. Y ahí va Lara. Oso ondo. Venga, txaloiek. Oso ondo. Hortxe daukagu. Oso ondo. Eta hortxe gogor heldu du. Eta ez du askatzen, Bai, askatu du. Venga, txaloiek, salto ariketa bat. Ia 2 metro altu saltatu du, txalo bero bat, oso ondo etxai. Oraingo honetan ikusten duzuen bezala, pixka bat altu xeo. Eta animoiek, oso ondo. Aupa etxai. Eta berriz ere bestaldera, oso ondo. Venga, txaloiek. Oso ondo, txaloiek, a ber. Eta berriz ere bestaldera. Eta badoa, naiz eta irristegin ikusten duzuen bezala, zorua oso labain dago. Eta heldu du. Aitorrek berriz ere askatzeko eskatzen dion artea. Agurra eta agresioaren artean diferentziatu behar du, eta ikusten duzuen bezala ongi egin du. Aitorrek berriz ere askatzeko eskatzen dion arte. Deitu zain dago. Eta begira nola jarraitzen dion, gertutik. Badazpada, begira, zer egiten ote duen itxoiten. Eta heldu du berriz, oso ondo. Gustora ari da. Berriz ere, gertutik, etxai. Ies egin nahian egoit, eta atzetik badoa berriz ere heldu arte. Oso ondo. Venga, txaloiek. Ondo ari data etxai. Egoitzi ies egin nahian. Eta Aitorrek esan arte ez du askatzen.
Txakurrak ikusi du eta badoa. Oso ondo etxai. Eta berriz ere badoa hau izan da guztia. Espero dugu zuen gustokoa izana eta hurrengo batean ere ea aukera dugun indartsu txakur taldea hemen Urretxun ikusteko. Nahi duenak ikutu aldago orain, orain bidea! Baita bestelako arropak, esan bezala pegatinak, urreratu zaitezte hemen daukagun maila hontara,